Kaixo Berriozalea, euskararen osasunari buruzko hainbat ikerketa jasotzen ari gara azken egunetan. Joan den astean Euskal Herriko inkesta soziolinguistikoa aurkeztu ziguten, gaur berriz kaleko erabileraren neurketa datuak jaso ditugu. Euskal Herriko datu orokorrak hartuta, beheraldi bat datorrela baieztatu du kale erabileraren neurketa horrek. Euskal Herrian kalean euskaraz entzun dituztenen 112,6 entzun dituzte euskaraz, gainerakoak beste hizkuntzetan, gehiengoa beraz beste hizkuntzetan, eta orain dela 10 urteko kopuruarekin alderatzen baldin badugu, puntu bat jaitsi da euskararen erabilera kalean. Horrek noski gogoeta askotarako bidea ematen du, herrialde batetik bestera egoera diferentea da, esparru soziolinguistiko batetik bestera ere egoera diferentea da. Berrian joan den astean sakon aztertu genuen inkesta soziolinguistikoak utzitakoa, biharko alean ere izango duzue kale erabileraren informazio zorrotza, eta etziko alean berriz erreakzioak biltzen saiatuko gara kaleko erabileraren neurketaren ostean euskalgintzako eragileek eta erakundeek ze gogoeta egiten dituzten. Datorren astean berriz are zabalago jorratu nahi dugu gai hori. Asmoa daukagu inkesta soziolinguistikoaren eta kaleko erabileraren neurketa datuak hartu eta azterketa egiteko herrialderik herrialde, hasi astelenetik eta aste osoan zehar, Araba, Bizkaia, Gipuzkoa, Nafarroa, Ipar Euskal Herria hartuko ditugu aztergai, eta azkenalean Euskal Herriko argazkiari begirada batzuk botatzen saiatuko gara. Hori guztia datuen laguntzarekin, esan da bezala inkesta soziolinguistikoaren eta kale erabileraren neurketaren datuekin, eta baita ere aldian-aldian adituen iritzi. Herrialde bakoitzeko aditu soziolinguista bat ekarriko dugu, bere gogoetak plazara ekarri ditzan. Horrekin guztiarekin, egunotan jasotako datuei argi pixka bat jartzen diegun denen artean. Izango dugu elkarren berri.